Bueno, hemen Peñas Negraseko ekoetxearen alboan gaude, eta beira, aspaldianik dago hau hemen, Baina, hementxe dugu haizeola bat izango litzatekenaren representazioa. Auspoa ere jarri diote hor, beira. Eta, bantza denez garai baten, hemen inguruko astarna batzuetan eta gertutako haizeola da. Eskotan ere, terminoa bera ez dugulako imaginatzen. Hortxe, antza denez, lehenik eta behin, burnia bera. Ikatz vegetalarekin, garai bateko kontua dirata. Ikatz vegetalarekin jarriko genuke erretzen, gero hori, hauts bihurtzeko, burni hori hauts bihurtzeko. Eta gero ja, hauts bihurtuta, sartzen genuen, olako tximini hortan, hauek ere, ez dakit, metro eta erdiko zilindroak izan zitezken. Norendik ikusteko daukate, ez dakit, Palentzian edo ez dakit non egiten dituzten olako haizeola batzuk. Eta, hori ikusten duzuenez, baduka formita hori, auspoa ere jarri diote, baina garai batean, tontortxoak ziren, eta mendiko haizeak pizten zuen zu hori. Eta horra botatzen zen, matxakatutako burni hori, eta gero ikatz vegetala, matxakatutako burnia, ikatz vegetala, betetzen joaten ziren kontu hori, eta erretzen joaten zen, haizearen auspoari esker. Eta gerora, hor, badao kanaltxo bat, eskoria guzti hori normalean haizeola bat egontzenaren astarra ematen digun elemento izaten da, kanaltxo hori eta bertoko eskoriak edo bertoko soberakinak, hortik ateratzen ziren, eta gero haizeolan bertan burnia bakarrik geratzen zen, olako totxo deforme bat, eta hori ja ateratzen zuten, eta hori zen gero oletan, ez haize oletan, baizik eta erreka oletan edo, maiuarekin, hemen baita, ze demontre, maiuarekin ja formita ematen ziotena. Gaurko bideotxoa hori izango duzue, Kristoren hotza da, gaur, hementxe, edertzantzean dago, hau kontua, hau short bat da, beraz, isildu egon naiz, hemen, Peñas Negraseko ekoetxetik eta urbildu zaitezte eta ikusi errepresentazio hau.